Cuba Información. El pasado año, en un concierto en Galicia... Iaz, Galician, Silvio Rodríguez trobadoreak zurretalur utzi zuen publikoa kontzertu batean, Ameriketako estatu batuetan, preso dagoen Anabelen Montesi kantu bat eskaini zionean. Naiz eta nazioarteko prentzak hausia isildu edo manipulatu duen, egun mundu osoko dozenaka komite ari dira Anabelen Montesen askatasunaren alde lanean. Montes, 2001 urtetik dago preso Fort Worth-eko espetxe militarrean, iraiaren 11 egun gutxi batzuetara atxilotua, 25 urteko zigorra ezarri zioten, dagoeneko 15 bete ditu. Anabelen Montes puertorrikarrak 10 domina jaso zituen bere garaian Ameriketako Estatu Batuetako Defentsarako Inteligentzia Agentzian, ingelesez DIA, egindako analista lanagatik. Aurretik ere bazuen Kubari buruzko iritziona, baina Ronald Reagan presidente ohiak 80ko hamarkadan ezarritako politika oldarkorrak are hobea bihurtu zuen. 1984tik aurrera, epaiketa onartu zuenez, informazioa ematen zion Habanako gobernuari Pentagonoaren hainbat eraso planen gainean. Kubako gobernuak auziaren gaineko konfidentzialtasunari eusten dio, logikoa den bezala. Montesek ez zuen inor erai, ez da Kubatik dirua jaso ere. Epaiaren aurrean adierazi zuen Ameriketako Estatu Batuetako politika irlarekiko ankerra eta bidegabea dela, eta horregatik uste zuela moralki behartuta zegoela Kubari AEB-ek inposatu nahi zizkion balioetatik eta sistema politikotik babesten laguntzera. Legearen arabera baino, neure kontzientziaren arabera jokatu nuen, esan zuen epaiketan. Anabelenek hauz ere esan zuen. Niri asola zaidana da kubatar iraultza existitzea. Irlako barne arazoak ordea kubatarren kontuak dira. Benetan beharrezkoa dena da kubatar iraultzak betiko irautea. Horretan baitaza herrialdeko arazoi aurre egiteko gaitasuna. Beren iraultza zaindu behar dute, ni saiatu nintzen moduan. Gaur, tribuna palonetatik, beti boterearen alde dauden erabide nagusien zentsurari edo manipulazioari aurre eginez, gure elkartasuna adierazi nahi diogu Anabelen Montesi, Ameriketako Estatu Batuetan atxiloturiko kontzientzia presoa eta Kubarekin solidarioa bera hilarte. Unidos y solidaria con Cuba hasta las últimas consecuencias.